Soldata arrakalaren gaia ondo dakizuenez, arazo konplexu eta multidimensionala da, eta ondorioz arazoari aurre egiteko dimentsio askotariko neurriak hartu behar dira eta inplikatutako agente guztien ekarpena behar da. Beraz, gaurko jardunaldia zentzu honetan aberasgarria izatea espero dut. Soldata arrakalaren arazoari erantzun integrala eman behar zaio, izan ere faktore askok dute eragina honetan, faktore kulturalek eta lan merkatu eta enpresa ereduek besteak beste. Berdintasunerako 7. planean finkatzen den lan egiteko eremu nagusi bat antolakuntza sozial berria eta ekonomien eraldaketa dira, eta uste dugu soldata arraila edo arrakala bezalako arazo baten aurrean, gure eredua aldatu beharra dagoela, besteak beste gizarte honek zaintza lanak emakumeen esku uzten dituelako eta honek berarekin dakarrelako emakumeek malgutasun handiagoko lanpostuak aukeratzea honek euren soldatetan duen eraginarekin. Nazio Batuen arabera, ekonomiak eraldatzeko eta eskubide sozial eta ekonomikoak sustatzeko 3 arlo nagusitan egin behar dugu lana. Emakumeentzako lan duinak, genero ikuspegia duten politika sozialak eta eskubideetan oinarritutako politika makroekonomikoak. Euskal Autonomia Erkidegoko emakume eta gizonen berdintasunerako planek irizpide horiek jarraitzen ditu.